gutxi batzuk dira, eta gainera gutxi horien artean batzuen batzuk oso luma dotorea dute. Eta literatura bizia egiten ari dira. Eta literaturari beste ikuspegi bat, beste begirada bat eransten ari dira. Eta hori ez da buma. Pixkanaka, emakumeak negualditik ateratzen ari dira San Jose loreak bezala, eta horren aurrean aukera agiz dago. Egin daiteke, harriak bota, edo ez ikusiarena egin, eta berriro ere negualdira kondenatu, edo modu naturalean udaberriak eskaintzen duen paisaiari begiratu, hor baitago kolore estanda. Hor, elutxetik, eguterara pasa alizateko pasaitza. Zoragarria iruditu zitzaidan, zeren eta esaten du buma ez da, ez gaitezen engainatu, ez dezagun hori albistera eraman, zeren eta hori ez da albistea, baina bai egia da loratzen ari dela. Eta loratze horrek, kolore estanda badakarrela, eta begirada berri bat eta hitz egiten du, bai? Horregatik jarri nion gaurko hitzaldiari titulu hori Gemaren hitz hauetatik. Eta ostera, orain dela 15 egun argian egonda artikulu berezi bat haur eta gazte literaturaren gainean, baina badago tarte bat kanonari buruz idazten edo hitz egiten dutena horko galdetuek, ezta? Eta hain zuzen ere, Xabier Etxaniz eta Manu López Gasenirena jasodet, eta begira kanonaz kanona zer den galdetzen dietenean zer erantzuten duten. Garai jakin batean, sistemaren erdigunean dauden obrei eta obra hoien ezaugarriei buruz ari gara. Ez gara berariazko balio luketen lan ezari, baizik eta garai jakin horretako instituzioak hobetsi eta horren bestez erdiguneko posizioa hartu duten lan eta egileez. Zenbait garaitan, zenbait ezaugarrik, estatus jakin baten inguruan biltzeko joerak ez du esan nahi ezaugarri horiek ezinbestean dagozkionik estatus jakin bati. Kanonak ez du berez, literatura ona eta txarra esan nahi. Garai jakin batean ezaugarri batzuek ematen duten estatusa baizik. Eta hau ere berria da. Orain arte, kanonaz hitz egin dugunean, kajoiez hitz egin dugu. Eta orain, estatusa ari gara hitz egiten, bai? Kentzen zaio kanonari, ez dakit artikulu honek edo hitz hauek zer nolako eragina izango duten, baina desde luego, beste irakurketa batera eta beste balorazio batzuetara garamatza. Hau da, kanona da momentu batean ezaugarritzat edo ontzat ematen diren ezaugarri batzuei erantzuten dieten obra edo egileak txalotzeko sistema, esan genezake, baina ez da inola ere obra onak edo txarrak diren esateko erabiltzen dugun neurkina. Berria gutxienez. Eta, zuei hitza eman aurretik, begirada berriaz hitz egin nahiko nuke, ezta? Ideia klabe batzuk utzi nahiko nituzke, eta da, lehenengoa esango nukena da, begirada berria ez dela berdin begirada diferentea. Askotan esan dugu, emakumezkoak begirada berria dakarrela, eta ez da guzti zuzena. Hau da, badaude emakumezko idazleak begirada berririk ez dakatenak, daukate begirada diferentea, baina begirada diferentea idazle guztiek dakate, bakoitzak berea, gutxienez, bai? Begirada berria da lehenaz gain ekarpen berri bat egingo duena. Orduan hemen bereizketa nik uste dut garrantzitsua dela. Zeren eta gero, jakieterakoan edo galdetzerakoan emakumezko idazle bat izerreskatzen zaion, bereizi behar da begirada berria eta diferente horren artean. Begirada berria, beraz, idazleak dakar, baldin badakar, begirada berria kritikariak dakar, baldin badakar, eta begirada berria kritikari gizonezkoak ere badakar bidean. Baina, begirada berri diferentea emakumezkoak bere lanaren gainean egiten duena ere bada, orain arte egin ez duena. Heziketa kontua bada bidean dagoena, eta produkzio afera ere bada, etorkizunak eman beharko duena. Eta bai, berresten dut, duela 10 urte bezalaxe, kritika akademiko sistematizatu bat behar dugula. Hoiek zehaztu behar dituzte kajoiak, apalak eta apalen alturak. Nire ustetan hori beharrezkoa da. Baina, baita, eta horri baino garrantzia handia emango nioke irakurleari.
orain arte sisteman egon den, baina nire ustez kontuan eukiesten osagai indartsu horri. Begirada indartu behar da irakurleak hala hobesten baldin badu. Asko dauka esateko nire ustetan irakurleak, eta gaur egunean saretuta dago irakurlea edo saretu daiteke irakurlea. Zeren eta galdera azkenian egin behar duguna da zer eskatzen zaio emakumezko idazle bati? Liluratzea gizonezkoari bezala. Gizonezkoari ere eskatuko diozu liburu bat hartzen duzunean liluratzea. Gauza bera, gertatzen dena da emakumezkoak bi gauza egin ditzakela, suposatzen dut gizonezkoa bezalaxe. Edo, eta hemen ja debaterako azken puntua, ohikoak zaizkigun osagaiek hartuta idaztea, hau da, ja ohituta gaudenak, bai? Edo eta ohiturari gabeko gauzak. Lehengoan izango litzateke begirada diferentea beria. Bigarrenean begirada berria izango litzateke beria, bai? Nik 8 hauengan begirada berriak aurkitu nituen bere garaian. Eta gainera ez dut esan, baina orain dela 6 urtetik ona, hemengo idazle gehienak sarituak izan dira, ez dakizen bat izendapen jaso dituzte, hau da, ibilbide bat egin dute garai hartan nik aurre ikusten nitunak, ibilbidea bazaukatela. Bai literaturan eta baita euren beste eginkizunetan ere, hain zuzen ere, hasiera-hasieran aipatu dudan diskurtso propio edo ekarpen propio bat zeukatelako. Eta honetxekin bukatuko nuke, hain zuzen ere, hori kritika sistematiko baten beharraren aldarrikapenaz eta irakurlearen benetako begirada berri horren deskubrimendua egingo duenaren aldarrikapenaz. Eta zeuena da hitza, eta galderak edo eta hitz aspertu bat egiteko aukera paregabea daukagula pentsatzen dut. Ja, lehenengoa nor ausartzen da? Nor ausartuko da? Ez dakit paperean zerretorri dan, titulua zan Euskal Literaturaren begirada berriak, ez? Bai. Zergaitik arrazoia Anari eskatzeko etortzea zen guk liburu hau irakurketa egiteko aukeratu genuenean, hasieran esan dudan moduan, beste pauso bat ematen genuela iruditu zitzaigun. Hau da, gaurko idazle bat irakurriko dugu eta idazle hori emakumezkoa da. Eta hori lotu nahi genuen kanonarekin. Ez dakit den justifikatzea, ez dakit den justifikatzea guk zergaitik aukeratu dugun, zergatik panpos liburue. Baina iruditu zitzaigun Anak emango zigula bidea, kanon horretaz hitz egiteko, kanona kuestionatzeko, eta kanon horretan lehen esan dudan moduan